Mila esker etorririk gauntan, nombre handian. Gau hori antolatzen dugu bagira prozesua eta iratzaren artean. Bagira prozesuari buruz bihitz erranen ditut, gaua hasi aintzin. Badugu prozesu hori, martxan ezarri duguna abendutik, bagira prozesua, zeraitik zen Ipar Euskal Herriko mugimendua abertzalea sortu zen duela 60 urte. 60 urte ari dela sektore guzietan, lujalde guzietan, ikaragarri edatzen eta gaur egun parametro berrietan edatzen ari da hainbat borrokei esker. Momentua iduritu zaigu, momentuko egoera politikoaren neurria hartzeko eta denek elgarrekin gogoeta sakonak eramaiteko eta lau helburu nagusi betetzeko. Lehen helburua da abertzaletasunaren oinarriak eguneratzea. Zer da abertzale izaitea 21. mendean. Bigarren helburua da mugimendu gisa, mugimendu anitz eta zabal hori, ze helburu emaiten dizkiogun, ze etapa, ze aintzinamendu lortu nahi dugun elgarrekin. Hirugarren helburua da berriz mugimendu egitea, jana baitu ekosistema handi eta zabal hori nola artikulatzen dugun, eta laugarren helburua da mugimendu hori zabaltzea, irekitzea belaunaldi berriei, perfil berriei, feminizatzea eta kuadro batzu sortzea, segitzeko, aintzinatzen eta aintzinatzen. Hori dena lortzeko, hiru sekuentzia nagusi ditu gure prozesuak. Lehena, transmisio historikoa, eta hortan gira bete-betean. Ideia da kondatzea, sektore, ibilbide guzietan egin diren aintzinamenduak 60 urtez Ipar Euskal Herrian. Eta historia hori kondatzea, zabaltzea, jakinaraztea. Sekuentzia hori bete-betean gira beraz, eta eramaiten dugu aberriguna arte. Eta hor notatzen alduzue, itzordu importantea dugula itxasun, apilaren 8 eta 9an, bieguneko aberrigun historiko bat antolatzen baitugu. Momentu hortatik goiti, momentua izanen da etorkizunera proiektatzeko, eta diagnostiko zabal bat irekiko dugu, alde batetik galdezketa batekin, ideia da sondeatzea oinarri militantea, eta bestaldetik diagnostiko kualitatibo bat, hainbat itzordu, hainbat eztabaida momentu, hainbat tailer izan dira diagnostiko hori egiteko. Eta hori behin egina dugula, diagnostikoatua dugula ze momentutan giren, ze honka ukanen dituen mugimendu ertzaleak etorkizunean, momentua izanen dugu azken sekuentzian sartzeko, egin nahi baitu, ekoizpen amankomuna deitzen dugun sekuentzia, erri eztabaida bat antolatu nahi dugu, hainbat eta hainbat helburu erronka kokatzeko eta lehen aipatu ditudan helburu horiek lortzeko. Prozesu hori joanen da 2024ko aberrieguna arte eta momentu hortatik goiti mugimendu abertzalea prestukaren dugu aintzinera segitzeko. Justu bi gauza, itzulpen kaskoak badira frantses dunentzat, il y a des casques de traduction à l'entrée, pour ceux qui ne comprennent pas l'euskara, eta eskatuko dugu mugikorretan soinua kentzea. Besterik gabe, espegut gaualdi hori preziatuko duzula, eta itza ezartzen dut, pasatzen dizut, Maite. Eskerrik asko honea etortzirik, bueno, eta eskerrik asko baita ere bagira dinamikari aukera hau emateko, itxasuko agiritiko nuntz olako zeharkaldi bat egiteko. Proposatu nahi dizuena da bidai bat egitea, ez? Azken 60 urteotan ezker abertzaleak herri honi egin dion ekarpenaren bilduma bat izateko eta belaunaldi berriei horren kontakizun bat egiteko. Kontakizun hori korala izango da, ezker abertzalean gauzak egin diren bezala, kolektibo izango da, baina espero dezagun baitaren norberak, bere bizipenetatik, emozio eta elementu pertsonal hori ere bai jarriko diona. Berez, hamarkada egingo dugu zeharkaldi hori, iritsiko gara gaur egun arte, eta gero saiatuko gara aurrera begiratzea ere.
Eta horretarako badugu hemen hainbat solaskide, Jon Irazolarekin hasiko gara zeharkaldi hori, segituko dugu Izpea Brizketarekin, Xabil Arralderekin, eta gero aprobetxatuko dugu hemen Arnaldo Otegi dagoela, horren bilduma egiteko, baina batez ere berari eskatzeko ariketa zailago bat aurrira begira zer horri erantzuteko gurekin. Orduan hasiko gara, Jon Irazolarekin, orduan zurekin gehien bat itzeingo dugu frankismo garaiaz edo frankismo osteko engaraiaz gehien bat, eta orduan lehenengo galdera nahita nahi ez zure gaztarora eramango zaitu, oain baino gazteago zinen gara hortara, eta zu Elorriokoa zea, eta nire lehenengo galdera zan Elorriotik heldu zinenean Ipar Euskal Herria, kontatzea guri zertzalada batean, zer utzi zenun atzean, zer zen Elorriura, eta betez ere zer zen Ipar Euskal Herrian topatu zenun egoera edo ingirua. Bueno, azteko errango dut utzi nuela Euskal Herria eta atxeman nuela Euskal Herria. Azteko. Eta orduan, interesanta horregatik prestatu zerbait, interesanta ikustea bi Euskal Herri horiek nola elkartu zuten, nola elkartu ziren nire buruan. Nola zen nire Euskal Herria Elorrio nintzelarik, frankismo bete-betean, gazteak, Euskaren egoera biziki zaila, ni familia Euskaldun batekoa naiz, 6 urte arte Euskara baizik ez nuen hitz egiten, baina gero Euskal eskolaren eraginez, ia-ia galdu nuen, bederen ulermena ba nuen, baina ez nintzen ia-ia mintzatzen. Eta beraz, behar izatzen prozesu bat berriz Euskara eskuratzeko. Orduan, urteak joan ala, azkenean, gaztetu ginenean, muen izatetik gaztetu, gure kezkak genituen, gure herria euskalduna zen, baina genuen auzapez bat, adibidez, Neguriko oligarkiako kide bat zena. Eta biziki zorrotza, frankista, eta gu gazteak ginen, eta negin nuen herriko festak, herritarrak egitea, eta orduan borrokatzen ginen horren alde, eta auzapezak montatu nahi zuen herriko programaren kontra. Eta hori izan ziren lehenengo borrokak, nahi baduzu. Eta ara, gero, gure engaiamenduak hartu genituen, eta engaiamendu horren ondorioz behar izan nuen Ipar Euskal Herria etorri, eta hor beste Euskal Herri bat deskubritu nuen, Euskal Herri ezberdina eta nonbait berdina. Orduan, ara, beti izan da moldatze bat eta egokitze bat eta eraikitze bat, beti eraikitzen. Bai, garai hartan noski zu bezala beste militante asko etorri ziren Ipar Euskal Herrira eta berehala antolatu zen belaunaldi erabili dugun lantresna, elkartasuna izena duena. Eta zurekin errepasatu nahi nuen pixka bat zuek bizi zenuen hori, antolaketa hori, elkartasun atxe hori. Eta eskatuko nizuke aipamen berezi bat egitea Baionako katedralean egindako protestari eta urak ekarri zuenari eta utzi zuen aztarnari. Nik uste dut gure presentziak aztapenetik ez duela inor gutxi ohar gabean. Ez iparraldeko gizarteak, ez eta ere Parisetik behiratzen gintuztenak. Badau gauza berezi bat horretan, importantea dena niretzat, eta da zer judi zuen bengo gizarteak ieslearekiko. Batzuentzat, frantximent ikuspegia zuten entzat, gu ginen erresistente antifrankistak. Nonbait diktaduraren kontra borrokatzen ginenak. Eta beste batzuentzat ginen hegoaldeko aurrideak. Aurrideak, erran baita, hegoaldeko anaiarrebak, Euskal Herriaren askatasunen alde borrokatzen zirenak. Horren bi ikuspegi horiek, funtzean gero etorkizunean jokatuko dute rol bat, eman dezagoen, agertu zirelarik galaren atentatuak eta guzti hori, gizartea bera ere zatitu egin zen. Batzuek erantzute, ikusten duzue, horiek hemen daudelako, kanporatu gertatzen dira atentatuak, eta beraz, kanporatu behar ditugu, desagerrarazi behar ditugu. Eta aldiz,
ba, ikuspegi euskalduna zutenak eta abertzalea, edo abertzalea deskubritzen ari zirenak, horiek eraten zuten guk hauekin borrokatu behar dugu eta hauek babestu behar ditugu. Ta hori funtsezko gauza da. Ikuspegi antifrankista edo ikuspegi Euskal Herriaren alde borrokatzearena. Ta horrek hori ikusi zen berehala, adibidez katedralean egon diren gauza guztietan. Zenbait lekukotasunekin ikusi ohartu gira katedralean gertatu ziren gauzak haien kontzientzia iratzarri zutela. Eta beraz, hemen gure presentziak eta gure kontrako errepresioak eragin zuen kontzientziaren piztea. Eta hori da adibidez, nik beti erratutena, izan den ekarpenik ederrenetarikoa. Bai, askotan aipatu da, ba, kultura politiko diferenteak bazirela, segurazki ba, Euskal Herritikan etorritako militantek etortzen ziren, bueno, ekartzen zuten, haien ikusmolde bat, eta Ipar Euskal Herrian beste egoera bat ematen zen. Ez dakit zer harritu zitzaizun gehien, ez dakit talkak egon ziren, baita Euskal Herriari begiratzeko orduan ere, nola uztartu ziren mundu ezberdin horiek? Ba, munduak zinez ezberdinak ziren, berdinak izanik. Orduan, nik entzun dut, jendea nitsi entzun dakot, ara, zuek oso goraki mintzatzen zarete. Zuek jaten duzuen modu ezberdinez. Bai, zer, realitate bat zen hori. Eta nonbait ere izaten handa bino. Baina, nik erran edu dana da. Bueno, batzuk irri egiten dute, eh? Batzuk epatu dute orain dela gutxi hori dana uste dute. Bai. Eta nik uste hori da realitate bat. Estatuak formatatu gaitu. Estatuek formatatu gaituzte. Eta nahi eta ez, ba, saiatzen gara, be, zubiak eraikitzen, elgarrekin proiektuak eraikitzen, eta nonbait hor elkarrezagutzen. Nik beti erratzen dut, Euskal Herrian, egin behar dela mundializazio txiki bat. Eta mundializazio hori da Euskal Herriak elkarrezagutzea. Eta hortan dihar dugu, oraindik ere, hortan gaude. Orain badugu ala ere proiektu amankomun bat, garaian ez genuen, hain, ezen hain argia, eh? Enbatak ez zuen hain argia bai, bazen, proiektu bat, kulturala, linguistikoa, baina agian ez hainbeste soziala. Baina orain baditugu gauzak asko zer argiagoak, eta uste dute, sortu ditugula tresnak, borroka horretan, tresna horiek, ba, gure kontzientzia kolektiboa egituratu dutenak. Eta horrek egiten gaitu herri, horrek egiten gaitu herri. Bai, momentu batzutan, agian ez daki kritika egon dan, edo nola kontatu den historia hori, ba, nola bait, ba, pixka bat Euskal Herritikan etortzen ziren militantek ekartzen zutela nagusitasun ideologiko hori edo garapen ideologiko hori, eta topatu zutela Ipar Euskal Herri bat ba, atzerago zegona edo beste klabe batzutan zegona, baina begiratzen dugunean garai hartako Ipar Euskal Herriko historia ikusten dugu borroka asko pizturik zirela Ipar Euskal Herrian ere, adibidez sindikalgintzan, lantegietan, berdin Azparnen, berdin Maulen, berdin Baionan, baziren mugimenduak baita ere. Zuek nola begiratzen zieten mugimendu hoiei? Hau da, Ipar Euskal Herrian bertan martxan ziren dinamika hoiei. Ertz batetik hor sentitu zineten identifikatuak, nola junt zineten eraikitzen pixka bat harreman hori? Nire esperientziatik begiratuta, uste dut, nizat etorri nintzen iparaldera larrogei hamarkadan, aztapenean. Nik modu personalen errango dut, aski arazo bagenituela guk, gure paperekin, represioarekin, bizitzia salbatzearekin, ere batzutan, hainbeste edo modu libroki hemengo gizartean proiektu sozialetan edo eta sartzeko. Bai, gure inguruan eragiten genuen, elkarteetan edo eskoletan, lanean edo zakinon, baina ez genuen egiten, bai, gaur egun adibidez erretetan kontra bezalako manifestalditan parte hartzen modu zabalean eta librean. Mm-hmm. Ba, askok eta askok ezin zutelako ez da ere karrikan ibili. Orduan, ni personalki bai izan ditut bai ezagutzak. Ona etorri baino lehen, ezagutu nuen gauza bat, adibidez, 1979ko inguruetan, egon zen movimentu bat kooperatibak eta kooperatibaren eredu sozioekonomikoa nahi zuten ekarri hegoaldetik iparaldera. Eta batzuk hortan inplikatu ziren, eta gaur egun ere badira kooperatibak, ezagian orduko indarrekoak.
Baina, oroitzen nahi biziki ongi, Arrosan egin zen manifestaldi bat, frantses gobernuak ez zuelako onartzen kapitalak ekartzea Iparraldera enpresak montatzeko. Hala, ikusteko noraino zen eskua sartua gobernu frantsesak hemengo alor guztietako elementuetan, non enpresak sortzea ere debekatua zen. Zer enpresa hori hegoaldetik zetorren. Eta, hala, beti hartua izan da hegoaldetik datorren guztia, bederen Parisetik oso modu zorrotxean eta oso modu errepresiboan. Hala. Bai, lehen aipatu zu, pixka bate bi ere moz berdinak edo begirada ezberdinak, ez, edo militante antifrankista edo militantea bertzale bezala. Galdetu nahi nizun, ekintza historiko bati buruz, eta Burgoseko prozesuari buruz, zure ustez nola baliatu zan prozesu hori, ba, askapen mugimenduari begira. Hau da, egia da, Frantzi mailan olako olatu bat sortu zala, elkartasuna sortu zala, baina gehien bat, klabea antifrankista horren baitan. Baliatu zan edo baliagarra izan zan, han antolatu zen mugimendua baitare asaltzeko herri honen aspirazioak edo herri honen ambizioa nazio ikuspegitik? Bai, nik uste badirla Euskal Herrian historian harako puntu batzuk markatu dutenak. Nazio artean, beden Europan eta nazio artean. Bat izan daiteke eta da, hogeita hamaseiko gerla. Gernika, munduan Gernika zerbait erran nahi du. Eta gero bada beste elementu batzuk dira Burgoseko prozesua. Epaiketa. Torren, Burgoseko epaiketan ikusten da frankismoaren aurpegi diktatoriala, ez dakiten horren, iguingarria, eta orduan Europa guztian egon ziren manifestaldiak, eta Euskal Herrian ere bai. Eta Ipar Euskal Herrian horrek ere eragin zuen beste xoke bat. Zena behita, ordurako jadanik abertzaletasuna teorizatzen ari zen, eta elkarte, baziren elkarte pila bat, abar, enbat ondotik, eta nik uste horrek markatu zuela ere egin ginduela herri gehiago, herri bat, herri baten irudia argiago ikusten zela. Horrekin ere, beraz, aipatzen dugu berriz Gose Grebak eta Gose Goiek, horren, pitxaka-pitxaka bada, nik uste, bai barnerako, Ipar Euskal barnerako irudikapen bata, enbata zikindatik baino haratago doana, zan nahi dutze, hauek ari dira, Burgoseko prozesuaren garaian, justu, gertatzen dira, zehaskaren sortzea. Zehaska sortzen da. Eta zehaska sortzen da, ez da ere, hola, generazio espontaneo bat bezala, zehaska sortzen da, giro bat non ieslariak oso presente diren, non, ebe justuki, egon zen, eta erakundearen asamblea importantak, eta horren ondotik errepresioak ekarri zituen ehundaka eta ehundaka ieslari, eta orduan noblia andereak nahi izaten du, eta baita ere, hegoaldean, lehen hirurogeita bederatzi inguruan, sortzen dira ikastolak, ofizialki, lehen ikastolak. Eta orduan, hango lehen ikastolakin, eta ieslari zetorren emazte batek, eta hemengo kler nobliarekin montatzen dute, lehenengo zehaskako gela, baita, badira momentu batzuk horla markatzen dutenak. Bai, barne, Euskal Herri barnerako, eta bai kanporako, hemen bada herri bat, hemen bada konflikto politiko bat, eta politiko armatua dena. Horrek markatzen du barnean eta kanpoan. Bai, bueno, bukatzeko, abiatu gara itxasuko agiriatik edo itxasuko xartatik, baina nik eskatu nahi zute olako jauzi bat egitea, zeren zure ibilbidean tokatu zaizu errefuxatuei bai abotza ematea, bozeramaile gisara jardutea, eta proposatzen zu 2013an Miarritzen Iratiko Gelan bizi izan zen Herria Dugu Arnaz ekimen horri buruz hitz egitea, Euskal Herrian zabaldu berri izan prozesu edo aro politiko berri horri ekarpin gisara aurkeztua izan dana, eta eskatuko nizuke asaltzea horrek zer ekarri duen eta finean kolektiboak ze ekarri dion herri honi eta ze ekarri dion mugimendu honi gehien bat aro aldaketa hori posible egiteko. Nik egin dintuko zabat, nik sortu nintzen frankismo garaian, eta agian hemengo askoak bezala, behiratzen dut nor diren hemen, gure nerabe aroan,
gaur hauzaroan izan genuen arazo bat. Eta zen guk ez genekin ongi nor ginen. Guk ez genekin ongi nor ginen. Eta ikusten genuen, zioen bortizkeria, gurasoek, hortaz ez hitz egin, eta bar. Eta guk beraz, abertzaletasuna unkituz, deskubritu dugu. Azutan errez ere bai. Ara, baina hori izan zen garai hartako astapena. Gaur eguna, bai, 60 urte beranduago, gaur egun ez dut uste Ipar Euskal Herrian edo hegoaldean bederen norden, bakotsak ditu bere autuak. Baina norden inork ez du dudarik. Guk hori deskubritu behar izan genuen. Eta ni horitzen naiz ongi, norbait lehendabiziko aldiz nazionalismo hitza ikusi nuen amairu urte nitularik. Lehenengo ikurriña, nuelako nire klasean gazte bat, familia zuena Donibane Lohizunen, eta ekarri zuen postal bat. Lehenengo ikurriña postal hartan ikusi nuen, ez dakit, 15 urtetan. Ikusten duzue, nondik gatozen. Ordan, 60 urte berantago egiten dugu ibilbide luze bat, bakotsak bere autuekin, eta autuen horien ondoren ikusten duzu ze bide egin dugun. Baina denek ze bide egin dugun. Eta orduan, orain ziklo baten bukaeran gira eta beste baten astapenean, nonbait eraikitzen. Eta nik uste dut, bidea egin dugula, herria egin dugula, eta herria egiten segitu behar dugula. Eta ez bakarrik gaur eguneko gazteek ez dute buruan nor naiz, euskalduna naiz, ez euskalduna, zer dauz abertzaletasuna, lehen txominek eratzen zuen bezala, zer da abertzalizatea 21. mendean. Gaur egun gazte horiek ez dute galdera nagusi bezala ez da ere. Esan eta asumitzen dute abertzalea direla, baina gainera badira beste bizitzako alor batzuk, sozialean, moralean, egite bizitzeko moduan, kontsumoan edo beste, hor badira bai, egiazko galderak eta horrek egiten gaitu, ez gaitu mugatzen, ez dakit, nazio gintzan edo sozialean soilik egiten gaitu, gizarte oso batek dituen baloreak eta esateko kuadroa ezberdina da, eta beraz, horrekin egiten du aurrera. Vale, bueno, segitzen dugu, zeharkaldi horrekin, eta oina izpea brisketarekin itzingo dugu. Jone kontatu digu, berari gatazka deitu zaion horri kolpatu zion gazte-gaztea zelarik, iezin barzuna. Zure kasuan gatazka hori etxean sartu zen umea zinelarik, hani Puyo abokatua eta Txutxu Abrisketan alabazea, eta komilitantea, deportatua. Horren dela gutxi argitaratu da liburu bat, nun errezketatzen da deportatuen semealaben historia, eta handikan hasita galdetu nahi nizun, ea pertsonalki edo intimoki zuretzako, nolabait ez dakita aitortza hori, baina edo kontakizun hori importantea da, eta ze tokia ematen diozun, deportazioaren kontaketa hori nolabait txertatzeko ongi gure memoriaren mapan. Bale. Bai, Miren Azkaratek atera du ikusezinak erbesteratuen aurrak liburua. Miren Azkarate ere erbesteratuen alaba da, preso egondakoa eta torturatua ere egondakoa, beraz oso jantzia esango nuke olako liburu bat ateratzeko eta behar batetik abiatu zen, ez? Mesede egin digu, uste dut milaka eta milaka erbesteratuen aurrei, ez? Lau testigantza kontatzen ditu, adierazgarria direnak, bakoitzak beretik abiatzen dena, baina bakoitzak ere bai unibertsalizatzen duena ere egoera, ez? Pixka bat anekdotatik abiatuz edo, Mirenek bere liburu aurkezpen batzuetan egon naiz, bere liburuaren aurkezpen batzuetan, eta hasten du bere aurkezpena esplikatzen bere anaiak esaten diola hitz egiten hasi zenean hasi zirenean edo hasi ginenean ikasi genuela ere isilik egoten. Eta ia da aurkezpenean hori entzunuenean esan, uf, bai, horrela bizi izan genuen, ez?
bueno, ikusezinak, baina nere bai auto ere ikusezin bilurtzen zara zure bilbide osoan zehar. Anekdota horri lotuta aurkezpen batean, Miren egontzen aurkezpen batean Joseba Sarrionaindiarekin batera, Bergaran, orain dela aste batzuk egin den aurkezpenean, eta Josebak pixka bat desdramatizatzeko ere egoera, ba, historia bat kontatzen digu, ez? Egiazko historia badana. Bi errefusiatu, eta bueno, pixka bat bere hitzak hartu nahi ditu, zeren irri arazi zigun, negarrekin arazi ordez. Eta ba, zeuden bi izkutuan, ba, daro, eta garren hamarkada horietan, nik oraindik ere izenak oraindik ez ditut ondo gogoratzen, eta ez du inporta, baina alaba zeukatena ere ihesean eta izkutuan, ez? Alabari ez zioten esan euskaldunak zirenik ere. Beraz, baina euskaraz hitz egiten zuten etxean Ameriketan bi zeuden, beraz, bera etzen horretaz kontziente. Eta egun batean, Espainiak pintatzen ari zen, amabi urterekin, Espainiak pintatzen ari zen ispilu aurrean, aurrori. Eta aurrorek esaten dio bere amari, ama, beitu, espainolak gara. Espainolak gara, eta ama ikaragarri beldurtu zen, ez esan zen nolatan, aurrorek, aurronek badaki, espainola nundik jadaki. Eta beldurtu zen, ez? Bueno, Josebak hobeto kontatzen du, baina. Eta ez zuen esan nahi espainola gara, ama larritu egin zitzaion. Esan nahi zuen Espainiak hola dituela, ez? Baina izan zen oso adierazgarria eta egia da entzun nuenean, bai, horrelako mundu batean ez dira hor batzuk, ez? Eta hori kontatuko du ere, bueno, kubanezitako beste aur batek ere. Esan nahi duena honekin da, bueno, lan ikaragarria egin duela, eta egia da nik uste dut kontakizunari begira eta errelatuari begira dela esparru bat ikusezin bihurtu behar izan dena ere alaberrez, orain agian irekitzen aldena eta azaltzen aldena, denok alaberrez egin behar izan dugun ariketa izan dela, eta bueno, nik uste dut, ez dela soilik ere, liburuetan aipatzen den maleta du umeak, ez, edo ez dela soilik umeak, egia da, eta horre nahi diot keinu bat egin ere gure amei, ez, askotan exilioa, eta hemen ba, asko bazaudete, exilioa bizi izan duzuenak, edo askotan, gehienetan, tokatu da gizonak izatea exilioan, ez, eta aurrak hori pairatu dutean, modu batera edo bestera, baina horren atzean eta lotura mantendu dutenak beti, eta haiei esker lotura hori mantendu da senarrekin edo aitekin izan da amei esker. Ez da uste dut amek ere beharko dutela beste liburu bat horren inguruan. Hori da, nik uste dut asko zor dugula, nik uste dut hortik hori esan dien, oke. Okay. Bueno, ba, zure ibilbide vital eta politikoarekin jarraituz, ba, gehiago tokatuko zaigu 80garren hamarkadan ingurua zaritzea, ba, bueno, zu militantzian hasten zarenean, gazterakundean hasten zara militatzen, hau transmisio ekintza bat den einean, eskatuko nizuke pixka bat garai horri buruz hitz egitea, eta zehazki galdetuko nizuke, ba, kontezimendu baten inguruan hitz egitea, eta da Euskal Herrian zuzenean festivalaren sorrera aipatzea, eta horrek zer ekarri zion Ipar Euskal Herriko eta Euskal Herriko gazte belaunaldi bat baino gehiori. Bueno, nik bai, gazteriak piztu horiek izan dira nire momentu kutxunak, eta nik egia da, bueno, hemen badaude batzuk ere gogoratuko dutenak, oso gaztean nintzen, uste dut gazteriaken geunden astelen goizetako bilkura horretan nita beste eta amaia ginen gaztetxoenak. Oso urte oparoak ziren, bueno, festivala, baina zegoen gazteriaken egiten ginituen kanpaina guztiek, fasismoari estop, Euskal Herria, gazteriak Euskal Herrian bizi nahi du, bueno, unibertsitatea hemen genuen, hau zen gure unibertsitatea. Oso barnekaldeko jendea ezagutzen hasi ginen, elkartzen ginen larun bat goizetan hilabetean behin edozein gaztetxetan, edozein tokitan, Xabik ematen zizkigun formakuntzak ekonomiari buruz.
Ni gogoratzen dut. Bera ikasle izango zen orduan eta gu oraindik gaztetxoa. Da, kolpe basuak ez dira onartzen, Orduan aipatzen zen digitalizazioa zetorrela eta bueno, aspaldi zen, ez? Eta jarraiko gazteak agertu ziren hemen, egon ziren hemen bizitzen esango nuke, ez zen denbora luze izan, baina gurekin egon ziren militatzen, eta geroztik orain harremana mantentzen dut batzuekin, eta oso momentu polit bezala gogoratzen dute, mintzat harremana daukadan haiek, eta uste dut izan zela, bintzat gazteriaren ikuspegitik, bintzat nik esaten, baina bueno, hemen badaude ere Arkaitz eta David, eta bueno, zarragoak ziren, baina niretzako oso esperientzia indartsua edo izan zen, ez? Bagindua zen Euskal Herria batzera eta egia da, ezakitzen, egoaldetik nentorren, baina iparraldekoan nintzen, eta elgoaldekoekin ere elkartzea izan zen ikaragarri ederra, ez? Eta aikaren proiektua sortzea ere oso emankorra edo uste dut izan zela, eta kontekstu guzti horretan ematen da eraikuntza nazionalaren prozesu guztia, ez? Bueno, dator Lizarra Garazi, urte batzuk lehenago, nik ez 1989 hitz egiten, hemen Lizarra Garazi da, edo, bueno, alternatiba demokratikoa 1985, orduan, olatu guzti horrekin zabaltzen da, ez? Eta festivala da, aipatu baditia zu, festivala aipatzea, festivala da horren argazki bat edo, esango genuke, 800 langile, ez, aipatzen du kantuak eta hala da, 800 langile gazte lanean, eldurik gabe, bueno, dinamika oso aberatsa. Eta gogoratzen dut nola jarraikoak ere esaten zuten, eta hori, bueno, gazteriaken alde egin dut edo, oso haiek ere asko ikasi zutela hemengo dinamikaz. Bai, aipatu dituzu bi mugarri hoiek, ez, zurekin landu nahi nitula, ba, alde batetik an alternatiba demokratikoa eta beste aldetik an bai, ba, erabakitzeko eskubidea erdigunean kokatu zuen Lizarra Garaziko akordioa. Ze puntuaino akordio hoiek, proposamen hoiek, ba, nolabait eraldatu zuten panorama politikoa, zure ustez? Bueno, a ber, hemen Arnaldo eta Xabi aktore nagusiak izan ziren. Bai, gero gonbidapena da bi. Oso. Bueno, aktoreak, argazkian. Ni baina zarragoak ziren, eta bueno, ia da, guk nola ikusten genuen, ez? Bagindua zen eraikuntza nazionala materializatzea, edo esango nuke, hau da, bentsat, ninen guen momentu horretan, eta bueno, ez dakit, gero goa ipatzeko aukera eukenua, baina, iruditzen zait, eraikuntza nazionalaren instrumentuetako bat edo tresnetako bat egiturak eta nazionala izan zen hori. Ez nahi zain beste sartuko akordioak, zelako panorama politikoa eta hori, bueno, ni gehiago Arnaldo eta Xabi utziko diot, baina nik uste dut egiturak eta nazional bat egoteak albidetu zuela ere organikoki antolatuak egoteak, bere akatsak gerora ere ikusi ahal izan baziren ere, sortu zuen atzera buelterik gabeko egoera bat. Hau da, ez gara bueltatzen aurreko egoerara. Gerora formatzen diren transformazio guztiak, ematen diren transformazio guztiak, hortik ere abiatuta, eta horko irakaspenetatik abiatuta ere ematen dira, ez? Eta uste dut, ikuspegi nazional hori ukitzeko tresna oso aberatxe izan zela. Ba, igual, bariatzen du, ez hemen aktore batzu badaudela, da, gehien bat, Arnaldoren, bueno, zuen artean erabaki, baina baten batek hartuko doitza. Ez, Arnaldo, igual zuri, galdetzea Lizarra Garazien inguruan, ez dakit zerbait gehiago izan daiteke, baina pixka bat, zuk aipatu zuen hildotik hori, eta ze garrantzi izan zuten, ba, nola baite naziora kondetze horren baitan. Galdetuko nizuke, gehien bat Lizarra Garaziko adierazpenak, ze faktore emozionala ekarri zion, herri hau martxan jartzeko orduan, edo herri hau, herri honen emotibitatea baitare pizteko, aurrera egiteko bide bar markatuz, ez? Zer suposatzen zuen alde hortatikan?
Bai, esango nuke oso era laburrean, ez? Osea, Lizarra Grazi nik sentitu nuen bezala eta uste dut gerora denbora pasatuta, gero eta gehiago edatu den sentimendu bada, ez? Labur daitekela horrela, ez? Osea, abertzale mugimenduan oroar, urteetan zehar, hamarkadetan, beti egonda subkonsientean, herriaren konsientzian gauza bat oso oso errotu egon dena, ez? Eta da, hemen egunen batean abertzale guztiok batu behar gera estatuen kontra joteko, bai? Eta hori oso, eta Lizarra Garazik amets hori egi bilakatu zuen. Eta horrek sortu zuen emozionalki sekulako lotura prozesu politiko batekin, ez? Hortik begiratuta, hau da, bueno, garaia zen abertzale guztiok batera jotzeko. Eta horrekin batera nazio ikuspuntua indartu egin zuen, Euskal Herri osoaren mapa mai gainean jarri zuen, eta nik gogorapen hori daukat hola laburki esan da, ez? Amets bat egiazki bilakatua, zoritxarrez gero zapustua izan zena, baina nik horrela labur bilduko nuke, ez? Eta nik dakaten gogorapena da, jendea kaletik irribarre egiten zuen, jendea pozi zegoen Euskal Herrian. Pozi zegoen ikusten zuelako amets bat, agian bilakatuko zela egiazki bide bat eta alternatiba bat, ez? Bai, ba, bueno, zurekin jarraituz, ez, da bukatu zure galdetik. Bai, lasai. Lasai. Pelota ere botako dieta guai. Bai, bai, segitu nahi nuk pixka sakonduz, aipatu duzuna, ba, nolabait antolaketa nazional horren inguruan gehiago sakontzea, zen egia da, izan zala momentu bat, segurazki giroak, ba, laguntzen zulako, mugarri horiek egon zirelako, baina ezkera bertzalean hasi zen antolatzen nazional mailan. Bere egitura guzietan, sindikatuan, alderdian, mugimenduan, euskalgintzak hola pentsatzen hasi zen. Uste dut horren inguruan pixka zertzada batzuk ematea interesgarri izango litzateke, zen horrek aipatzen zenun bezala, ba, nolabaiteko urrats bat edo ate berri bat zabalduzun. Nik uste dut horrek irradiatu ere egin zuela, ez? Esan nahi dut, eta osagarrituko dute hemen eraikuntza nazionala hortan organikoak aritu izan zirenak, baina bai aika sortzeko prozesua izan zirela azkenan bi urte edo izan ziren, eta horrek suposatzen zuen egiturak eta nazional bat martxan jarri zela aika bera sortu baino lehen gero segituan. Hautsi zuten, baina baginen hori izan zen gazte ikuspegitik ez, baina gero batasunan ere, batasunako jarduera nazional hori, bueno, niri tokatu zintzaidan, naiz gura, ja naztu egiten naiz, baina nazioartean, baina gero mai nazional ilegalizatu batean ez, eta nazional, xa, egitura nazionala zen, orain dikan, bai, hori da. Eta, ba, a ber, problemak beti egongo dira, eta egiten ez duenak ez du problemarik eukiko, baina uste dut, bazela egiturak eta nazionalak behartzen zigula ere beste erabatera ere begiratzea gauzak, eta horren ez tabai da asko zegoen ere, hau ezin da horrela egin, hau egin behar da horrela, baina hau ez da konturatzen iparraldean, baina hau ez da sartzen, baina egona farroan ere ez, baina eta orduan, esaten ginen, a ber, zergaitik egona farroan alda eta iparraldean ezin da, eta orduan, eztabaida horiek oso aberasgarriak ere izaten dira eta gerorako ere balio dutela uste dut, ez? Baina horretaz gain, horrek irradiatzen du ere mundu abertzale, analogo aipatzen du mundu abertzale guzti horretan, eta horran badago udalbiltza, udalbiltzan hautetxiak jartzen dira dantza nazional ikuspegi batekin. Hor dago kontseiluaren sorrera ematen da eta kontseiluak dakar bere atzetik euskalgintza zabal hori militantzia politikotik aratago dagoen mundu abertzale guzti hori, eta uste dut horrek ere hori ikusten dugu mapa hori, ez, aipatzen zena lehen, baina egiturak eta mota ezberdinetan, eta klaro, erasoa ematen da oso bortitza eta oso azkar, baina nik uste dut ere dela asmatzen ari ginelako zerbait, eta garaian esaten genuen, eska asmatzen ari gara horregatik ari dira jotzen, ez? Bai, bat, zurekin, bueno, bukatzeko solasalditxoa, jorratu nahi nuen nazioarte mailan egin duzun lan ere bai, zeren tokatu zaizu baitare Europa mailan aritzea, Bruselan aritzea, gutxitan aipatzen da, baina oso importante izan da mugimendu honentzako nazioartean izan dugun proiezioa, beti bilatu dula ezker abertzaleak
lagunak, aliatuak eta bide lagunak, ez? Nazioartean zuritukatu zizaizun lan egiteak Koldo Gorostiagarekin, Ipar Euskal Herriko eurodiputatuarekin, eta horren inguruan galdetuko nizuke, nola bizi izan zenun esperientzia hori, eta nazioarteko ere hortan tokatu zitzaizun, bueno, zuke aipatu zu zeharka bada ere, ilegalizazioa den garaia, bueno, elementu horiek, ez, eraikitzearena kanpoan, eta erresistetzearena kanpoan ere, nola bizi izan zenitu. Bai, nik uste dut, eta garaian ere hori aipatzen zen pixka bat lortzen genuenan pixka bat atzerapena eukitzea, erresistentzia garai batean ginen, baina aldi berean oso kreatiboa izan den urte batzuk izan dira, ez? Eta orduan batzutan esan dira, nola atera dugu hau, nola egin lortu dugu hau sortzea, ez? Eta esango nuke, bai, Europara joatea tokatu zitzaidan 2002ko urtarrilaren 6an, uste dut egun horretan edo lehenago Aznarrek hartzen du presidentzia Europar Batasunekoa. Eta Koldo antzegoen, eta horren Koldorekin, bueno, ikaragarri ikasi genuen, hemen badaukat testigu, eta Koldo hori tokatu zitzaizkion urteak oso urte gogorrak izan ziren. Hemizikloa pixkat hau bezalako zerbait da, baina esango nuke 5, 6, 8 aldiz handiagoa, edo gehiago, osea 600 pertsona, hori izan 600 pertsona sartzen den toki bat. Eta bera bakarrik, osea esan nahi dut bakarrik talde mixtoan ginen, inork etzigun onartzen talde politiko batean. Naiz eta askok bai ulertzen gintuzten, gure borroka ulertzen zuten, baina bueno, gogoratzen dut nola Dinamarkako ezkerreko militante bati gurekin harreman gehiegi zeukalakoan ja pasillotan etzion ere agurtu ere egiten, ez? Orduan Koldoko horri ere aurre egin behar izan zion bere egunerokoan. Eta gainera, ba, mizikloan espainolez hitz egiteari uko egin eta inglesez bere burua adierazten zuen, eta bueno, eta minutu bat zeukan hitz egiteko, 14 polizan orrialde bat kalkulatua zeukan, eta minutu hori bukatzen zenean mikroa mozten zion Vidal Quadras diputatuak. Orduan, bueno, eukin zuen bat behin edo behin elkartasun keinuren bat diputatu batzurengatik eskatuz, gutxinez errespetua merezi zuela Koldo Gorostiaga jaunak. Bueno, hori anekdotatik sartzeko, baina bai, Europan, claro, olako egoerarekin eta Euskal Herrian, ba, hori urte bat, 2003an ja egoitzak isturi da, 2003an egoitzak izten dituzte, eta guk jarraitzen dugu Europan, oraindik an. Urte bat eta bi urte gehiago, ez? Orduan ilegalizatua dagoen alderdi bat batean. Aztu egiten dira, ez dakit gauzoiek, baina zoren hain ez ez, memori, etortzen, baina gogorra zen, potentea izan ziren urte biek. Izan zen, nik uste dut, lan asko egiten saiatzen ginen aliatuak bilatzen, Europa osotik jarri genuen dantzan Gorka, harremanak egiten, Euskal Herrien lagunak komiteak sortzen, eskuin ezker, altzen moduan, diplomazia lana egiten saiatzen, ateak irekitzen saiatzen, baina itxi eta askotan ere, eta baina hala ere, nik uste dut, hor egon zen, garai hartan jorratu zenak, ere bai, eta diplomazia lana, egintzen diplomazia lanak, eta hori igual konfirmatuko du gehiago Arnaldok, baina garai hortan egintzen lan isilak eta eramantzen lanak oinarri bat ere ekarri zuen ondoko faseari begira. Eta uste dut, ez bakarrik kalera agertu zen resistentzia ikuspegi hori, baizik eta gehiago saiakera egiten zinen saiakera guztiek
eta ikusi ziguten ilegalak egonda ere, nolako emeiarekin edo nolako pasioarekin segitzen genuen aurrera. Ez da, uste dut horrek ere oinarri bat pausatu zuela urrengo fasean lagunak, bide lagunak eukializateko eta ba, igual, hortikan, Jos, ilegalizazioaren historia traumatikoa kontatu da, zan eta ilegalizazioak errezitun ajeguzia baita ere, katea ustearena, baina igual ez da kontatu hainbeste zu kontatzen ari zarena. Ordun egin zen lan bat, batez ere nazioarte mailan, ba, albideratuzuna gero beharrezkoa izan zenean, ba, lagun hoiengana jotzea, pertsona hoientzako eskera bertzalea ba, itzesko interlokutore bazan, egiten zuna esaten zuna, eta hori gero ikusi zan, ez? Igual ez da kontatu gehiegi, baina zuen garaian jarri zan hazi hori. Guk jasotzen genituen mezuak esan ez ezin dut zuekin nago, baina ezin dut zer egin egoera horretan, ez? Nik oroitzen dut bazen Hop telebista bat, Europan publikazatzen zena, Hop News edo, ez zen Hop News bestat. Eta zen Europar instituzioetan banatzen zen telebista bat, eta koldo hori egin ez zioten elkarrizketa bat, dena prestatua zegoen elkarrizketa egiteko, eta elkarrizketa hori egintzen, platoan, dena grabatu zen Estrasburgoko parlamentuan, eta gu telebista aurrean etxean begiratu nahian, eta ui, ez da atera. Zer gertatzen da? Eta jaso genuen bere barkamen email bat, kazetariaren barkamen email bat esanez, aplikatu behar izan dugu kordon sanitarioa. Eta orduan ez zen publikatu, ez? Baina ni pentsatzen dut pertsona horrek nahi izan zuen benetan gure agotxa platoan jarriarazi. Ora, bueno, hau da anekdota txiki bat, baina. Bueno, ba, aizperen itzoiekin gehatzen geha de garai hartan, ez? Naiz da oso garai latzak izan eta represiboki eta humanioki asko sufritu, ba, horrek albidratu zula baitare nolabait aldaketa batzuk egite, ez? Eta bueno, orain oso momentu ikaragarrik izan ziren, eh? Oso momentu politak izan ziren, esan nahi dut. Ere bai, gogorrak, baina oso intensoak. Bueno, pues, horrek zurekin ingo du transizio hori, gero Xabirekin jarraitzeko, ba, nola bidea egiten eta ba, nola 90. hamarkada horren baitan, azken aldian, ba, aukera zabaldu zala, baita Ipar Euskal Herrian ere, Euskal Herriaren, ba, azken hamarkadetan ba, ziren austurak eta ziren zadoztasunen inguruan, ba, etapa berri bat zabaltzeko, hau da, berriz ere bai elkarlanari egiteko, indarrez berdinen artean, eta zurekin jorratu nahi nuen ba, bereziki, Ipar Euskal Herrian sortzen denean Euskal Herria bai, eta guain 15 urteko ibilbide hori bete da, eta zer nabarmenduko zenuke ba, hori albideratu zuen lan politikoari buruz. Bai? Bai. Gabon deneri, denik. Ba, EH bai, nik ustut, EH bai, Iparraldeko mugimendu abertzalearen bilakaeran badela urras biziki importantea. Eta hori kokatzeko lehenik, ene ustez, erran behar da, hemen Ipar Euskal Herrian, ezker abertzalearen unibertso txiki hori, anitzaren unibertsoa da. Eta gu gure sentsibitatea, batasuna sortu, bada sentsibitate bat unibertso horren baitan. Eta gara da, ezker abertzale unibertso horren ibilbidea izan da zatiketa txiki handiz beteriko ibilbide bat eta sentsibitate ustut kasi guziak haien itzuri pordiak eman dituzte eta guk ere gureak. Horan, EH baiekin giro horretan, nahiko gainera astindu genuela
giroa batasuna sortu zen moduan, zatiketa bat nola bait, ereginez abertzaren batasunen baitan, beraz EHBarekin gainitzen dugu giro hori eta sortzen dugu mugimendu bat, nik ez nukena definituko ezkerabertzalearen mugimendu gisa, baizik eta ezkerreko abertzaletasunaren mugimendu bezala. Bon, zergaitik lehen arrazoina EA barne delako, naiz eta sentsibilitate horrek bon, ez duen, nola erran, ikaragiko pisua, naiz eta baden, me EA hor da. Eta geroari begira ere, ustut, badula garrantzia EHBai olako katzea, alegia, ezkerreko abertzaletasunaren mugimendu gisa, ez ezker abertzaletasunaren mugimendu bezala, pentsatuta dituen zabaltze, idekitze eta indartze potentzialidadei. Eta ematen du pausu edo urras kualitatiboa EHBaien sorrerak, zeren batasuna hori eraikiz, proiektatzen dugu, nire ustez, sinesgarritasun irudi bat, jendarte honetan, eta baita ere, heldutasun irudi bat. Eta horri esker, lortzen dugu, iduritzen zaitu horre, ongi kapitalizatzen urtetako ibilbidean, erri mugimenduak egindako lana, sinaurri lana, jendarte honetan. Kapitalizatzen termino politiko elektoraletan. Bai, historikoki abertzalek propio izan dituzten aldarrikapenan gaurkoz daude agenda erdian Ipar Euskal Herrian, azken hamarkadan horrela irudikatu dira, baina nahi nuke zurekin aipatu, ba, Ipar Euskal Herrian sortu zen tresna bat, oso balioso izan zela bere momentuan, eta segurazki diferenten artean lan egiten ikasten balio izan zuna, eta da batera plataforma, ez, ba, inzula bere xarta propio, ez, aldarrikapen batzukin, ze balio ematen diozun plataforma horri, eta ze ekarri zuen gero beste esperientzia batzuk martxan jartzeko. Bai, odan, baterari begira ere, nik uste gure itzulipurdiak ere izan ditugula, eta orain, gaurko begiradarekin uste dut, hori nire iritzi pertsonala da, bateraren ekarpena hiru eremutan kokatzen aldela. Lehen gauza da, masa aktibazioak sortzen duen dinamika eta elikatzen duen prozesu politikoa jendartean. Eta hori kokatzeko, nik pertsonalki pentsatzen dut, masa mugimendu batek baduela ahalduntze funtzio bat, ulertzen dela oso ideologizatua den militantzia batentzat, intuitiboa ez den manera batez, esplikatzen naiz. Nire ustez, masa aktibazioarekin ematen dira hiru pausu, lehena da lehena aktibazioa, eta behin masa batek topo egiten duela ezezko batekin, eta gure kasuan estatuen ezezkoarekin, hor ematen da afekzio puntu bat, alegia sortzen dira emozio mota ezberdinak, haserrea, frustrazioa, nahi dena, eta hortik, percepzioa eta konzientizazio maila handiago bat. Eta beraz, masa edo herritarren aktibazioan trukoa da nola arrankatzen den aktibazio hori. Ez? Eta nik sinesten dut herriaren inteligentzia kolektiboan edo zentzu komunean. Eta hor, masa borroka indartsu bat aktibatzeko bada parametro bat, oso importantea eta da, bueno, herriak lehenik eta behin ikusi behar du borroka hori zilegia, nola ez? Baina garatzen den fase horretan ikusi behar du ere maila batean irabazgarri. Zen irabazgarriak ez diren etapetan, bueno, ba, akumulazio dinamika horiak joten dira agortuz. Eta iparraldean hori gertatu da aldarrikapen instituzionalarekin, masa aktibazioa eman delakotz departamentuaren aldarrikapenarekin. Eta guretzat hori, kokatzea hor, abertzale bezala departamentaldeko borrokan oso kontraintuitiboa zen. Zetorren bat gure eskemarekin. Baina hori esker arrankatu da beraz masa mobilizazioa iparraldean. Eta gerora horrek egin du bere bidea eta eraman gaitu lurralde kolektibitatearen, estatus bereziko lurralde kolektibitatearen aldarrikapenera. Eta horregatik nire haiten dut, ahalduntze prozesu bat, percepzio hartze, konsientzia hartze, handiago bat ekartzen duena ororen buru. Beraz, hori lehen elementua bateraren dinamikaren aritik joan dena,
Bigarrena da borroken konvergentzia funtzioa, zeren baterak asmatu induena izan da plataforma edo aldarrikapen espazio berdinean metatzea sektore ezberdinetako aldarrikapenak. Eta horrek ekartzen du indar metaketa. Zergaitik, zeren adibidez garai batez itentzierarik laborantza sektoreak deituriko manifestazioak, bateraren garaian denek zekiten manifestaldi horietan parte hartzeagatik, elikatzen zutela aldi berian aitortza instituzionalaren aldarrikapena. Beraz, ez bakarrik aldarrikapen sektorial bat, baizik eta Ipar Euskal Herriko estatus politikorugari zegokion aldarrikapen bat ere astitzen zela. Eta hirugarrena da, eraikin diren adostasun politiko nolabait zehar lego horiek, ez? Finkatu dutenak, sentsibitate espektru zabal batean, hola deituko genuke, bena teorizazioak beti etortzen dira a posteriori, nolabait, erri agenda bat, egin nahi du, aldarrikapen multzo batzuk zeintzuen inguruan hegemoniaren ariketa astindu dugun, eta nun eta beraz, bilakatzen diren hoiek ezin saiestuzkoak panorama politikoan. Eta ezin saiestuzkoak zentzuan hoiek bilakatu dira politikoki korrektua den esparruaren ardatzak. Eta inor guti ez da osartzen kontrabada ere, erraiterat nik ez dut bat egiten euskararekin, nik ez dut bat egiten euskararen aitortzarekin, eta bar. Eta beraz, hirugarren faktore hori ikarri du ere, ene ustez, baterak Ipar Euskal Herriko panorama politikoan. Zure ustez, Ezker Abertzaren estrategia aldaketak zer ekarri dio, ze onura ekarri dio Ipar Euskal Herriari, eta deskribatu duzun panorama horri? Oan, nik aldaketa egon da, baina nik nire bizipena ikusten dut hor ere prozesu bat bezala, eta, nahiz eta garaian emaiten ituen omen gazteia, ekonomiak urtsuak. politikan zertxo baitu lertzeko eman dut biziki demora, aitortu behar dut. Eta anekdotaren gatik, alternatiba demokratikoa plazaratu zen alorra eta ma bostean, nik ulertut 2000 garen urtean zer gana izan horrek. Kampuan nintzela Brasilera joan nintzen foro sozialera eta han topo egin genioen Kolombiako abokatu batzuekin. Eta bazien negoziaketak han, Kolombian, ez? Eta abokatu horiek hartzen zuten, behira, haidira horiek negoziatzen gobernua eta farkekoak, eta hortik atrako den akordioa guk erritarrek jan inmarko dugu. Zeratik, bake akordioa da, beraz, bat inmarko dugu bake akordioarekin, nahiz eta horren eduki politikoekin ez bat egin. Eta hor, ahapatu nuen, eta hori duk alternatiba demokratikoaren zentzua. Behar izan nintuen, urte parrasta, eta kampuan ibili hori urepzeko. Horren horregatik ez nahi, dozutan maitxu. Eta aldaketa horiek, ene ustez beraz izan dira prozesu bat, marne prozesu bat Ezker Abertzalearen baitan. Eta nik aldaketa horietaz bi ikasgai atera ditut, pertsonalki. Lehen ikasgaia, heldu da, Lizarra ziren ostean, Mai Nazionaleko, Batasunaren Mai Nazionaleko kide batek, iten zuen, Nikola deitzen dut, txiste bat, eta erraiten zuen, la credibilidad, espainolez, la credibilidad cae a la velocidad del coco y sube a la velocidad de la palmera. Eta, orduan, nia initzen, ostia, sinesgarritasuna zeren ingurua note, ez? Eta izarazitik atatzen ginen, eta gero nire buruan finkatu nuen. Zilegitasuna izagarazin astindun dugun lema nagusiarekiko, eta da, herriak hitza eta erabakia. Herriak hitza eta erabakia. Eta horrek, biziki harrapatu ninduen, zen bestalde nintzen Krodwigen irakurle bat, Baskonia liburuarena, etako lehengo militantek irakurtzen zuten omen hori. Eta hor, azkeneko partean, Krodwidek irakorri dutenek gogoratuko dute, teorizatzen du gerria. Eta teorizatzen du ere kontra gerria. Eta, parentesian artean, nik horretarazi nahi dut, kontra gerrian eta kontra insurrekzioan, mundu mailako maisuak urtetan frantsesak izan direla, Algerian eraman duten gerlaren gatik.
Eta orduan, hor dagoen, ari gorria da Mao Tse-tungek bere garaian plazaratu zuen printzipioa. Eta da, iraultzaileak izan behar du bere herrian arraina bezala uran. Oan, nola izogatzen da arraina? Urakenduz. Nola izogatzen da iraultzailea bere herriaren gandik isolatuz. Eta horregatik, derako txiste urak, sinesgarritasuna, intzidan niri harrapatu zeren sinesgarritasuna zen daukaguna nazio askapen mugimenduetan herriarekiko. Eta hori, frantses militarrek berek main gaineratu zuten. Nazio askapen mugimenduen borroka irabazten du herria bera irabazten duenak. Herria bera irabazten duenak. Eta hori zen, guk izan dugun ibilbidean, atera nuen lehen ikasgai bat, nola bait, ez? Eta bigarrena izan da, askotan entzuten joan Arnaldo hori, bo, politika futbola bezala duk. Bon, hainbeste ere futbola zaren, bon. Horregatik ere, ez dut hainbeste ulertzen politikaz. Eta zer gana idut horrekin, ongi ulertu badut, zer gana iduan. Eta da, futbol match batean, aritzen gara partiduan, eta entzatzen gara arerioaren aldean jokatzen, ez? Egite ditu ekimenak, ofentsibak, eta bar. Eta momentu batez, idekitzen dira uneak. Alor, guk eraginda, edo beste parametro batzuk eraginda, idekitzen dira uneak golak sartzeko. Eta uneak olakoak daudelarik, ez da momentua galtzerdei begira egoteko, ez? Behar da, gola sartu eta txantxoa altxatu. Eta duan, uste unik politikan ematen diela ere uneak. Eta izan diela une batzuk harrapatu gaituztenak, eta horietako bat izan da Ipar Irlandako prozesua. Eta nik uste dut horrek markatu zuen nazioartean, eta bereziki Europako agintarietan ebe aukera bat. Eta hori zen, gerla hotzaren osteko mundu hortan, mundu berri hortan, bazela mendebaldeko Europan halako nazio identitatea iruturiko gatazkak gainditzeko aukera bat. Eta bai idekizela Ipar Irlandan, baina ustez percepzio horrek balio zuen ere Euskal Herriaren zat. Eta orduan, hortarik ene egon naiz horrekin, ez? Unea barima da, eldu egin bertzaio, gola sartu, zeren historioak atxe handi batekin, ez dizkik platera berdinak bi aldiz zerbitzatzen. Beraz, ojo, hielbon ojo, hielbuen ojo. Ara, nire bi ikasgaiak hauek izan dira. Ados, bueno, ba, orduan segituko dugu futbol partidarekin, baina aldatuko dugu. Ez dakit ekipoaz igual ez, batzuk bedean du dabiltza ekipoaz aldatzeko. Bai, ekipoaz ez nahi zaldatuko. Baina, bueno, lehenengo impresio bat eskatu nahi nizun egiten nahi garen prozesu honen inguruan, transmisio prozesu honen inguruan, 60 urte horiek labur biltzea ez da erresa, baina zerekin gehatzen zaren edo ze elementuak erreskatatuko zenituzke kontakizun horri itxira emateko? Nik uste dut, hitz egiten ari gara epe luze bateaz, ez, 60 urte, urte asko dira, ez, baina nik gelituko nintzake bi gauzekin, ez. Alde batetik herri honek bere pluraltasunean egindako alegin batekin, eta da, herri hau azkenean ez zeukan etorkizunik, oen dela 60 urte, zegoen galbidean, eta herri honetan belaunaldi batzuk, nola baitere, engainamendu bat hartu zuten herri honekin, eta bide bat proposatu zioten, eta bide hori egiten ari gara. Eta uste dut, bide horretan 60 urteak oso emankorrak direla. Baina aipatu izan du da oso gogorrak izan direla, eta bar, eta egia da, ez ditugu gauzak guztiak ongi egin, gauza asko gaizki egin ditugu, baina uste dut herri honi oraindik orain eman diogula hortzimuga bat, eta mantendu izan dugula hortzimuga hori, ez? Eta uste dut horrela onartu behar dugula, ez? Akatxekin eta gauzak zuzen eginak ere bai, baina gure ibilbideak ahalbideratu diola herri honi oraindik hortzimuga esperantzagarri bat mantentzea eta bide batez egunerokotasunean ere herri hau eraikitzen jutea, ez? Eta nik uste dut hori mirari txiki bat egin dugula, zen eta etzen erretza, etzuden baldintza oso onak, oso bortitzak izan dira bi estatuek guren kontra,
baina lata ere heldu gera 2022. Urte honetara, mantenduz gure proiektua, mantenduz gero eta indar gehiagorekin termino elektoraletan, masaborrokarekin, proposamenarekin eta bar, eta uste dut esperantzarako oinarri bat jartzen, jarraitzen dugula herri honetan, ez? Bai, kontakizunetan argi geratu da, mugimendu abertzaleak historikoki erakutsi duela egokitzeko kapazitatea. Hori importantea da bizigaren kontestu zailontan, ziurgabetasuna hitz egiten degula, krisi askotarikoa hitz egiten degula. Hori izango da klabe bat irauntzeko, aurrera egiteko? Bai, nik dudari gabe, nik uste dut, Xabik aipatu du futbola, ez? Baina nik beste metafora bat ere erabiltzen dut, ez? Batzutan guk olatuak sortzen ditugu, beste batzutan sortzen dira, baina normalean landutako olatuak sortzen dira gure herrian eta guk surflariak izan behar gera, ez? Askotan pasatzen dugu denbora hitz egiten ze motatako taula beharko genuke, taula hori nolakoa den, ze koloretakoa eta bar, baina nik uste dut asko ze importanteagoa dela aukerak aprobetxatzea, golak bezala, ez? Osea, olatua dagoenean zu olatu horretan nolabait ere urrats bat egin behar duzu herri bezala, urratsa aurrera urratsa egiteko, ez? Eta zentzu horretan guretzat oso funtsezkoa da nolabait ere azterketa sakonak egitea, azterketak zorrotzak egitea, baina gero malguak izatea. Gu askotan aipatzen dut, ez? 3 milioi biterdi biztanle gera, herri txiki bat gea, zatitua, ez onartua. Bere burujabetza ukatua duena, bere autodeterminatzeko eskubidea ukatua duena eta bar. Eta munduan eraikitzen ari diren erronkak erraldoiak dira. Orduan ikustu dut horren aurrean inteligenteki jokatu behar dugula. Batasuna guretzat funtsesko gauza dela. Minimoen arteko adostasunak funtsezkoak direla, ez? Baina da, nolabait ere eraginkorrak izan nahi balin badugu, alakoak izan behar gera, ez? Ez itxiak, ez nolabait ere ertxiak, baizik eta bueno, jakin momentu bakoitzean zer egin behar dugun, zeintzuek egin behar dugun, uste dut horretan Lapurdi Baxena Farrota Xiberoan oso emankorrak izan direla azken urteak, ez? Hemen oso gauza ezberdinen artean oso transversalak diren gehiengoak egin dira. Ego Euskal Herrian egin ez duguna egin da hemen, ez? Eta uste dut hori dela bideaz. Horreko uzten du agian temple edo aldarte ezberdina adibidez gatazka konponbideen inguruan batzutan Ego Euskal Herrian ikusten dan sentsazio bat pixka bat lainotua horren inguruan eta Ipar Euskal Herrian aldiz ba ikusten dire ez dakit nola esan mugarri batzuk adibidez ba Argala komandoko kideak bizirik etxea ekartzen duen herri baten desobedientzia ekimen erraldoia horrek uzten duen bertainen garapen horrekin edo behineko garapen sentsazio horrekin zu nola bizi izan duzu Ipar Euskal Herrian egona zara, oain ja publikoki baitare. Zui hori bezalako ekimen bati ze irakurketa ateratzen diozu? Nik uste dut urratxo hori nazional, osea, gure urratxa bezala ulertzen dut. Osea, herri honen urratxa bezala ulertzen dut, ez? Eta zentzu horretan iruditzen zait oso eredugarria dela hemen hiru lurralde honetan egin dena. Agian Ego Euskal Herrian askoz ez zailagoa dena, gure arteko konfrontazioa ere pues, oso handia izan delako, orain baretu baldin bada ere gure arteko nolabaiteko giroa oraindik ere batzutan oso ospindua da, hegemoniaren aldeko leia dagolako eta bar, baina nik horrela irakurtzen dut, nik uste dut horren inguruan, gatazkaren ondorioen inguruan, hemen oso eredugarria izan du den, gehiengo bat osatu da, urratsak eman ditu, helburu batzuk finkatu ditu, baina esan edut ere, Ego Euskal Herrian nik esperantza berdinarekin ikusten dudala eta zentzu berean ikusten dudala. Urte luzez borrokatu izan dugu dispersioaren aurka, dispersioa bukatzea dago Ego Euskal Herrian. 7 preso gelditzen dira Euskal Herritik kanpo eta nik uste dut oso gertu dagola egunan hori bukatu egingo den. Jende guztia lehenengo graduan zegona, lehenengo graduatik bigarren graduara pasatu dugu. Isolamenduarekin bukatu dugu. Oraindik badira gauza asko egiteko, baina uste dut urratsak egin ditugula eta uste dut ezkera bertzalean askotan badaukagula nola baiteko afera bat gure buruan, ez?
ez dakizkigu garaipenak txikiak balin badira ere ospatzen. Osea, ez diogu gure buruari aukera ematen ospatzeko egiten ditugun urratsak, ez? Besteak beste, arazo pila bat ditugulako, eta bar, baina nik atazkaren konpodiaren inguruan uste dut urratsa handiak eman dira, noski, ez dira nahikoak, beste batzuk behar dira, eta bar, baina nik uste dut, esango baligute, orain dela zazpi bost lau urte, dispersioa bukatuta egongo zela, mundu guztia bigarren gradua, ez dakitia berrogei preso daudela hirugarren graduan, jende pila bat ateratzen ari dela baimenekin, eta bar, pues, seguraski ez genuen sinistuko, eta gero, jakiteko, ez? Normalean, gai honetan, albiste txarrak agertzen dira prensan, bai? Albiste honak ez ditugu aireratzen. Guk, nunbait, reflexio bat egina daukagulako, ez? Eta da, adibidez, eta, bueno, ez dakit, hemen telebista gaude. Ez. Bueno, azken bi astetan, bueno, badakizute han hirugarren graduarekin jendeak hartzeratik ateratzen dela, normalean fiskalak errekorritu egiten du eta batzuk bueltatzen dituzte barrura, bai. Azken 15etan hiru bueltatu dituzte barrura, baina 10 konfirmatu dituzte. Guk ez dugu hori esango publikoki, bai? Zaigulako interesatzen. Horrek nolabait ere bastarrak mugitu egiten dituelako eta bar, baina gu, konfiantza osoarekin gaude eta pozik gaude, tamainan, ez? Bueno, hain itzen godu gehiago gure nazio hortaz, bueno, lurralde batasuna, nazio eraikuntza, beti abertzalismoaren, ezkera abertzalen narratiboan txertatuak egon dire, guain, estrategia konfederalaren aro hortan gaude, eskatuko nizuke lehenengo bilan bat horren inguruan, ez hiru administrazio ere mutan eragiteko apostu horren inguruan, ea horrek ez du nolabait pultxo nazionala pixka bat apaldu, nola egiten dan estrategia konfederala hori txertatzeko zazpiak bat horren baitan? Izango nuke, lehen aipatu izan du da, ez? Eta benik badut anekdota oso poli bat kontatzeko. Gainera ikusten dut hemen jende batekin bere garaian asko diskutitu genuena, nazio ikuspuntutik, nazio struktura sortzea eta bat. Eta ni denborarekin ikusten dut nolabait ere bi aldek bageneukala gure arrazoi parte bat, ez? Bazegon jende bat esaten zuena bai, oso importantea dira struktura nazionala sortzea, baita ere termino politikoetan, eta niretzat hori estrategikoki oso apustu zuzena izan du da. Baina esaten zuten, Ipar Euskal Herrian hau ezin daiteke horrela planteatu, pues, bere ritmoa dituelako, hemen beste kultura badagolako, eta seguraski biak geneukan arrazoi puntu bat, ez? Ta anekdota da, ni egon nintzela, ez dakit Xabi gogoratuko duen bilera batean, ez dut esango... Ja, irakaslea zan Xabi, orduan. Ez dakit zertzen, nik beste labore batzuetan ezagutu nun. Egin genuen bilera batean, gogoratzen dut, zegola refuxiatu bat, denbora pila bat zeramana Lapurdin bizitzen, bere bizitzaren erdia baino Lapurdin gehiago egin zuen, ez da duen, ez da bai da zen, berak esaten zion Xabiri, bueno, ez da bai da batean geunden, eta esaten zion, ni horretan jaio naiz, baina hemen denbora gehiago pasatu, ni zen naiz, Ipar Euskal Herrikoa, erogu Euskal Herrikoa, eta Xabik esaten zion, ez dakit, nongoa izango zera, ni Ipar Euskal Herrikoa naiz, esaten zion berak, ez? Orduan, Erreplikatzeko berarik ez. Sintesi bezala planteatu genuen, ongi, batzuk batetik bestetik, denak euskalduna gera, eta gero bakoitzak jarri dezaiola hori. Baina, bazegoen oso zutxuki bizi zen eztabaida hori, ez? Gero, nik uste dut eraginkortasunagatik, eta baita ere arrozanamendu askoz ere sakonago eta sendoagoa delako, plantatzen genuen, bitu, Euskal Herria berbatu nahi baldin badugu garbi dago, hemen hiru eremu daudela eta hiru eremuen borondatea errespetatu behar dela. Gainera uste dut horrela eginda askoz ere demokratikoagoa dela, eta askoz ere sendoagoa dela, bestera batetara egitea baino, ez? Horrek ekarri dezake, eukidezake arrisku bat, eta arriskua da, nolabait ere, banatzea hiru dinamiketan, nolabait ere, gure jarduera politikoa, ez? Horregaitik uste dut, nazio ikuspegia, nazio antolakundeak eta nazioa bere osotasunean jasoko duen estrategia baten baitan kokatu behar dugula gure burua, ez? Garbi edukita toki bakoitzean egon daitekeela bere nolabaiteko estrategia propioa,
eta autonomia osoarekin eta bar, baina bai uste dut gaizki egingo genukela hori onartu ondoren ez bagenuke nolabaiteko nazioaren ikuspegi hori permanenteki mai gainean jartzen. Uste dut Lizarra Garazi hori lortu zuela. Hau da, herri honetan mapa oso garbi adieraztea eta oso garbi kokatzea agenda politikoaren zentroan. Hortarako beharrezkoa izango litzateke, nik esatut askotan herri honek ez ditula akontezimendu batzuk, bi, hiru, lau, urtean zehar nazio gisa agertzeko aukera ematen dutela era konpartitu batean, ez? Nola eraiki lehenengo eta behin lotura horiek hiru markoen artean eta nola sortu poliki agenda konpartitu hori? Nik uste dut, lehen aipatu izan du da, ez? Oda, ezkera bertzaleak zer ekarpen egin dio herri honi, eta bor, zein daiteke gauza askotaz, eta nik nazikus puntuarena azpimarratuko nuke, ez? Eta gero, lan eskerga militantea, beste batzurekin, bai, oda, uste dut, lehen pixka grazia egin dit, aizpeak esan duenean, gu europarlamentario bakarra geneukan, eta beste zeiruna gure kontra zuen, baina ez, eta gainera pentsatzen genuen beste guztiak oker zebiltzatela, eta gu geundela puntu-puntuan, ez pentsa horrek ematen zigun beste motatako refleksioak egiteko. Horren, esan nahi dudana da, nik uste dut giro bat behar dela horretarako. Hau da, Lizarra Garazi, ze sortu zen giro bat, baldintza batzuk. Ze jarrizun, jarrizitun, baldintza bat, estenatoki bat, nun posible zen dena, eta jendeak sinistuzun dena posible zela. Eta martxan jarri genituen estruktura nazionalak, eta martxan jarri genuen instituzio nazionalak, eta martxan jarri genituen personaldeko movimenduak, eta martxan jarri genituen gauza asko. Zergaitik, bazegoelako alako sentimendu bat, ez? Hor dut, nik uste dut lehenik eta behin giroa sortu behar dela. Eta giroa batasunetik sortu behar da. Hau da, herri honetan ez badaude nolabaiteko seinu batzuk batasunetik egiten direnak, batasun oso anitzak izan daitezkenak, minimoen ingurukoak, eta bar, oso zaila da jendeari eskatzea, gero entusiasmatzea gauzekin. Lehenengo giroa sortu behar da. Eta giro hori sortzeko landu behar da. Eta lantzeko, nire ustez, euki behar da oso kontuan estrategikoki lehen aipatutakoa, ez? Hori egin behar da batasunatik, hori egin behar da batasunak eraikiz, eta gehiengoak mobituz. Eta hori oso zaila da, baina nik uste dut horrek bakarrik albiratu dezakela alako mugimenduak. Adibidez, bueno, udalbiltza sortu genuen bere garaian, lehen instituzio nazionala, orain ez dakagu, badakagu, baina ez du funtzio berdina sortzen, ero lortzen, ez? Eta nik esaten dut, bueno, herri honek behar ditu, bai ala ez, instituzio nazionalak, herri honek behar ditu hiru lehendakariak gailur batean biltzea bai ala ez, baina guzti horretarako giro bat behar da. Eta uste dut, eta ni beti naiz baikorra, uste dut datozen urteetan giro hori sortzeko kapazak izango garela, herri honek luxuzko dinamikarako ez dagolako nolabait ere momentu historiko honetan. Ez? Nik uste dut ditugun erronkekin eta datozen erronkekin eta bar, gure lehiak oso importanteak dira, gure ezberdintasunak oso importanteak dira, baina herri honek zutabe sendo batzuk behar ditu, eta horiek amankomunean eraiki behar ditugu, nazio ikuspegitik eta nazio mailan. Bai, Euskal Herria bai eta Euskal Herri Bildu badute akordio estrategiko bat, nik ez dakit horren inguruan ze bilan egiten duzun, tresna bezala funtzionatzen duen, beste kolaborazio sakonagoa aurreikusi daiteke, izan daiteke tresna bat sortzeko ba, kolaborazio giro hori. Dudari gabe guk badaukagu akordio estrategiko bat Euskal Herria bairekin, eta betu Euskal Herria Bildun kostatu zaigu desente, ez? Uste dugulako Lizarra Garazitik ona badagola tendentzia bat eta evoluzio bat ez dena ona, ez? Eta da nazio ikuspegia nola baitere ahuldu eginda, ez? Eta guk Euskal Herria Bildun saiatzen gera etengabean hori berreskuratzen. Eta uste dut horre behar duela giro bat eta behar dituela tresnak, eta tresna bada guk dakagun akordio estrategikoa, ez? Guk aurten egin dugu gauza bat, saiatu gera egiten, ego Euskal Herriari begira, baina Euskal Herriari bere osotasunean begiratuta, eta da kurso politikoa ego Euskal Herrian normalean hasten da, ba, hiru probintzietako gobernua, ba, Miramarreko jauregian biltzen denean, bai? Eta hori da oso baskongadoa da, hiru probintzetakoa da, baina bueno, mundu guztia buruan sartu du hori dela Euskal Herriaren, nola baitere, kurso politikoaren hasiera.
Gu aurten bildu ginen Hendaian Euskal Herria Bairekin, eta saiatu ginen pedagogia hori egiten, gure kurso politikoa azten denean, kurso politikoa nazional mailan azten da. Gero, besterik da, toki bakoitzean, ze motatako dinamika dauden, ero bakoitzak zertan dabiltzan, baina guk ikuspegi hori berreskuratzeko aleginetan gaude. Eta uste dugu, eta nik uste dut lortuko dugula, nazio ikuspegia, nazio gatazka, nazio izaera, mapa, nazio instituzio o instituzio nazionalak eta bar, izango direla datozen urteetan gure asignaturarik nagusienetariko bat, eta uste dut horretan urratsak egingo ditugula. Bai, bueno, bagira dinamikak planteatu du, ez, nolabait gogoeta orokor bat abertzalismoen inguruan. Oin gaude, oain dikan transmisioaren ekimen horren baitan, baina asmoa da gogoeta bat egitea, prestatzeko abertzalegoa baitare ondorengo erronkei, ez? Zurekin eztabaidatu nahi nuen pixka bat azken garaian ikusten diren kasi dikotomien inguruan, ez? Ematen da edo bazera abertzale edo zara independentista. Edo nazio gintzaz hitz egiten duzu edo estatu gintzaz. Edo identitatean zentratzen gea edo justizia sozialaz hitz egiten dugu. Ematen du denbora guztien egiten ditugula irakurketa batzuk dikotomikoak, ez? Zuk nola irudikatzen duzu hogeita batgarren mendeko mugimendu abertzalea? Zazpiak bat hortatikak hogeita batgarren mendeko nazio gintzara nola egiten da, ze osagaiekin? Ba, nik uste dut, eta bueno, eztabaida honek ematen du luzerako, ez? Baina lehenik eta behin azterketa bat egin behar dugula herri gisa, herri txiki honek, nazio zahar honek, ze motatako erronka ditun, ez? Eta nik uste dut guk gehien bat hiru alorretan ditugu erronka. Baditugu gehiago ere bai, baina gutxienez hiru alorretan oso erronka nagusia ditugu. Bata da erronka nazionala. Gu jarraitzen dugu izaten nazio bat bere identitate arriskuan duena. Gu jarraitzen dugu izaten nazio bat erdibitua. Gu jarraitzen dugu izaten nazio bat zapaldua. Gu jarraitzen dugu izaten nazio bat nun ez zaion onartzen bere nazio izaera, bere erabakitze eskubidea eta bar eta jarraitzen dugu hor eta beraz gatazka politiko bat badago. Eta gainera lurraldea zatituta dugu, eta bar, ez? Hori da lehen erronka nire ustez. Bigarren erronka da, gu komunitate bezala badugu aspirazio eta ambizio bat, eta da, beste jendarte mota bat, askoz ere justuagoa, askoz ere berdinzaleagoa, eraikitzea. Eta badugu hirugarren erronka bat. Eta hirugarren erronka da, pues orain deitzen zaio, garai erronkak maiganean ditugula, ez? Aldaketa klimatikoa, inteligentzia artifiziala, bueno, guzti horiek, ez? Orduan, herri txiki bat izanik, zatitua, burujabe gabe, nola egiten diogu aurre hiru erronka horiek. Ta abertzale mugimenduaren eta independentista mugimenduaren eta ezkerreko independentista mugimenduaren erronka dira, ea gu kapaz garan orain arte bezala zentzu batean utilak izaten herri honentzat erronka horiei eraginkortasunez erantzuteko. Hau da, mugimendu abertzaleak etorkizuna izango du hiru erronka horiei nolabait ere era eraginkor batean erantzuten baldin badio. Eta jendea engainatzen badu halako egitasmo batetara. Gu ez gera besterik ezer, osea nik batzutan komentatzen dut gure tartean eta hori gu zein da Etxe Bilduren erronka, Etxe Bairen erronka, gu erronka nazionala? Utilak izatea herri honentzat. Gu ez gaude hemen politika konbentzionala egiteko status quo jakin bat kudeatzeko eta bar, horretarako ere ba gaude kudeatzeko eta bar, baina zertarako gaude? Erronka estrategikoei aurre egiteko eta horretan galdera da. Mugimendu abertzalea horretarako baliogarria da herri honentzat, ba ematen du baietz, gero eta gehiago garelako. Eta beraz hor dago etorkizuna, ez? Kapaz balin bagera, alor nazionalean, alor sozialean, eta garaiko erronkei aurre egiteko, eta mugimendu abertzalea horretara egokitzeko. Eta uste dut, bide horretan ongi goazela. Bai, batzutan, entzun zaitut esanez, ba, Euskal Herritar guztiak sartzen garela metropoli globalizatu horren baitan, oza, auzo batean, kasik sartzen garela, ez? Nola baite, ba, neurrila hartzeko erronkari, ez? Azken galdera izango lezateke, zein nola irudikatzen duzu Euskal Herria, ez, etorkizunean, mundu global hortan, herri hau, zein nolako papera uken dezake, zein nolako etorkizuna ematen diozu?
Bani horretan bi gauza esango nituzke, ez? Lehenengoa da, lehenik eta behin izan behar gera kontziente ditugun erronkak eta daukagun tamainaz, ez? Hau da, bueno, gu gera herri txiki bat eta gure txikitasunean gauza handiak egin ditun eta egiten ditun herria. Eta txikitasunak baditu bentajak ere bai, bai? Baina orduan lehenik eta behin lehenengo horretaz kontziente izan behar gera, ez? Eta kontzientzia horretatik esan nola egiten dugun aurrez. Ni horretan baikorra naiz. Nik uste dut iruroi urte hauek nolabait ere erantzuten diotela eta frogatzen dutela herri honetan abanguardia izateko gauza askotan kapaz izan garela, ez? Eta bere garaian sortu genuen kooperatibismoa eta bere garaian sortu genuen hezkuntza sistema propioa eta edabideak eta bar eta bar. Uste du momentu honetan faltatzen zaigula berriz ere impulso berri bat, bai? Bada abertzale mugimendua uste dut bizi izan duela eta indartu egin dela pasaden mendeko 60garren hamarkadan sortutako eraldatze prozesu batetik, ez? Ikastola, kooperatiba, erresistentzia eta bar eta bar. Eta orain behar dugu halako gauza berri bat oso sortzailea izan behar dena eta berriz ere herri honi beste hortzimuga bat emango diona datozen urtetarako, ez? Eta ni komenzutan nago hori kapaz garela egiteko. Eta ni komenzutan nago hori dela gure etorkizuna. Eta kapaz garela horretara herria eramateko. Xabik esan du, ez, herria du hitzatara bakia, eta gu oso kontuan hartu behar duguna da, gauzak herri honekin egin behar dugula. Nik etorkizuna ikusten dut zalantzakin eta kezka batekin, ez, porque gu ezin dugu ere baikortasun faltsu batean bizi, sekulako erronka ditugu eta bar, baina herri honek frogatu du erronkei aurre egiteko kapaza dela, ez? Eta herri honek badu inteligentzia kolektibo nahikoa eta inteligentzia ekonomiko nahikoa eta antolakuntza sare nahikoa eta niretzat funtsezkoena da eta honekin bukatzen du txapa barkatu, da herri honek ezin du ambizioa galdu. Herri honek ezin du ambizioa galdu eta batzuk ambizio hori mugatu egiten dute. Mugatu egiten dute, eta gu esaten dugu, gu zergatik mugatuko dugu gure ambizioa, beste motatako jendarte bat sortzeko, Euskal Herria askatasunera eramateko, dauzkagun garai erronkei bestera batetara erantzuteko, zergatik. Eta nik uste dut hor dagoela klabea, depende zelako ambizioa daukagun alako herria egingo dugu. Eta nik uste dut tokatzen dela ambizio osoarekin jokatzea, eta ambizio osoarekin apustu egitea. Hau da, zailtasunak ikaragarria dira, noiz ez dire izan, baina herri honek baditu baliabideak horri erantzuteko benetan era abanguardiako era batean, oso era aurrerakoian, oso era berdinzalean, niretzat hor dago klabea. Eta da, ambizioa. Herri honek ez ditu limitatu behar eta mugatu behar, bere ambizioak ez termino sozialetan eta ez termino nazionaletan. Gero ikusiko dugun oraino heltzen garen, baina lehenik eta behin ambizio horrekin jokatu behar dugu. Bestela, bueno, bagoaz pixka bat, pixkanaka, bueno, pues, ez dakit nola definitu, ez? Marmotaren, toki batzuetan, porque hor, honekin bai bukatzen duela txapa, Gertatzen da gauza bat ere, azpimarragarria dena, nire ustez, eta da, momentu honetan, indar sortzaile gehiena, ez? Ematen ari da, Ipar Euskal Herrian, Arabaren Rioxan, Nafarroako egoldean adibidez Tuteran aspaldiko partez kandidatura osatuko dugu. Osea, oso kurioso iruditzen zait eta uste dut oso importantea dela Euskal Herriaren dinamika indartsuenetariko bat periferia ongi ulertuta termino, periferiatik etortzen dela, ez? Eta zailtasun gehiago daukagula autogobernu gehiago daukagun tokietan, osea, hiru probintzietan, abertzaletasuna oso nabarmen irabazten duen toki batean, hor aldiz gaude marmotaren fase historikoan, ez? Ez aurrera, ez atzera, hor. Eta uste dut, periferiatik etortzen zaigula aire freskoa, Ipar Euskal Herritik asko, eta uste dut, tokatzen zaigula aire fresko hori, hiru probintzietan eta horrela osatu nazional mailako freskotasuna eramatea. Eta uste dut hori dela gure lana datozen hilabete urteetan eta horretarako berriro diot. Batasuna eta ambizioa. Bueno,
gure lana, solasaldia hori bukatzen dugu, eta txomena azken hitza zuretzako, igual urrengo erronkak parkatzeko. Eskerrik asko. Mil esker teneri, mil esker izlariei, mil esker maite, itzutzailei, mil esker gabaldiuntan aparte hartu zuen guzieri eta noski, mil esker iratzak fundazioari. Itzordua emaiten dizuet ondoko asterako, ezpaita bukatzen transmisio historikoa, orainik hainbat eta hainbat itzordu ditugu, beraz, heldu den astean notatzen alduzue, ostiralez badugula itzordu bat Baionako lanboltsan, borroka sozial sindikaletaz aritzeko, labekin antolatzen duguna eta biharamunean azparnen antolatzen dugu gaualdi bat, fablabean, borroka euskalgintza eta kulturgintzaren inguruan. Noski horroitu hainbat eta hainbat itzordu izan direla, horiek publikatze ditugu gure sare sozialetan, gure webgunean, eta sartzean bada hainbat dokumentazio nahi bauzue bagira prozesuan sartu lagundu gure informazioen berri ukan eta bada baita ere, ez baina izoker, iratzaren dokumentazioa ere. Untsan notatu apilaren 8 eta 9ko itzordua beraz, mil esker deneri, espero dut gaualdi on bat pasatu zela.